gaur kulturaren sortzailearen eguna da, eta gainera horretan ikuste dut egon badaudela, falta dena da politika bat sostengatuko duena, badago politika bat falta dena sortzaileengan konfidantza eta lanketa eta bide bat ere zirriborratzen duena, eta uste dut gure ardura izango da gaur hona etortzea eta hori aldarrikatzea eta gero gainontzeko urtean zehar, gainontzeko egunetan hori posible egitea. Hori da, izan ere Durangoko azokoa igaroko da, bertso txapelketa nagusiko finala igaroko da, Euskaraldia ere igaro egingo da, baina aurrera begira zirriborro hori gauzatzea ezinbestekoa da. Bai, hemen falta dira politika batzuk zirriborratzea, industrian falta da politika industrial bat zirriborratzea, kulturan falta da politika bat zirriborratzea, unibertsitateari begira eta hezkuntzari begira politika bat zirriborratzea falta da. Argi dago herrian sortzailea daudela, herritarrea dela, baina falta dela da aurrera begirako politika bat. Horretan guztiz ados, uste dut nabarmentzekoa dela, hori horrela dela momentu honetan, eta sortu egin behar da, ez? Sortzaileen egunean tokatzen zaigu errebindikazio hori egitea, baina esparru guztietara zabalduta.